Kaixo! Bueno, Naia eta... Naia. Nora eta esti gara. Eta zuekin bosgarren kapituloa komentatzeko honea etorrigia. Eta bueno, ze kapitulo, Ze heavy. Benetan niretzako bosgarren kapituloa izan dela, hone arte garrantzitsuena batez ere gure pertsonaientzako. Plot twist bat, baina oso handia. Plot twist. Osea, batean gaizkia ematen gea, no sé, eta bai? Bueno, batean ez. Bueno, a ver, izotzana, ezakizet, baina... Ja, bosgarren kapituloan dela como... Zuregatik nago. Zer? Hoxe, gustoko zaitu dela. Entzuidazu? Ez. Argi dago. Zaudenigatik. Paso. Ez da hori. Oso impultsiba zea. Eta gehienetan gauzak pentsatu gabe esan eta egiten dituzu. Eta uste dut hau ez duzula oso ondo pentsatu. Bulkada bat besterik ez da. Begira. Ez bazaudenigatik, ondo. Izorratu beharko naiz. Baina ez esan sentitzen dudan ez dudala sentitzen. Bale? Zego gorra den ez dizten horretan. Bai, ustez, estik, ja beste pertsona batzukin egon dela, eta igual, mina egin diote, eta papaiz bat indela, eta ez, nola ezagutzen du, be bulkada dituela, eta esate dugu ez, ni honekin mina ingo egita, ez. Baina bitu nola dagoen, igoratzen ez, esten hori grabatzerakoan, zuzaudela nahiko como babestuta, roparekin dana, eta nora dagor, hilearekin dana guztia, toaiarekin, osea, nola alio hori izan. Ja, gaixua, eske oso gogorra da. Begira, zure itzalietako bat eman behar badidazu, hobe duzu. Olatzi esan diozuna, oso... Emozioana, super eroso gainea. Ez den plan, hoi esautu geha eta hoi musua, ez, zaila ordu asko pasata, eta izan zen, bueno, musua eta... Bai, niretzako nahiko naturalak dira bezala. Oso polita, oso kukia, en plan de, musua. Haitzu, bai. Nire asko gustatzen da. Ni beldurra nekan, zenoa, danengo esperientzia, ez dut ezterin, askoz gutxi norbaiti musu eman laukamaren aurrean, eta jende pila batean aurrean, ez, oza... Niretzako ere, nik agian esperientzia hori nukan ametxekin lehurtean, ez? Norak eta ametxek daukaten histori hori. Baina, zaitegin desberdina izan da, nik uste aktoreak ere desberdina garelako, eta adibidez lehurtean norak bulkada bat izango zuela, osea, emango ziola musu bat pertsonaiari eta listo. Eta aurten deklaratu egiten da, eta juten da poliki-poliki eta esaten dio, eta nik uste hor ikusten dela aldaketa bat pertsonaian. Lehen urtetik ona evoluzionatzen duela pila bat, ze dauka prozesu bat, lehenengo esaten dio lagunari. Gero zuri esaten dizu, osea, nahiko lasai da, eta zuala, hor, asto bat bezala. Oso gorra da esti norakin. Eta ze uste dezu egiten diola estiri aldatzea pentsamendua? Olatz, itxoin. Olatz, mila aldiz hartu nahi zurekin zure gorputzagatik. Eta benetan sentitzen dut. Nik ez daukat segurtasun faltarik gorputzarekin, baina beste mila gauzekin bai. Horregatik, zu bezalako neska guapa, talentu duna eta argia ikusten dudanean, oso gazki sentitzen naiz, eta min emate saiatzen naiz. Enbidiagatik. Eta horrek bai ematen duela lotxa. Ni bezalako pertsona eskaisa bat izateak. Arkatu. Eske, Olatzi esati diona, ikusi iruritzen zait estena hori, Olatzena aldagelan, bere gorputzez hitz egiten, eta gero norak esate dio hori guztia, ez di ikusti nora, igual ez da, ez da egin... Gogorra? Bueno, bai. Negarrez bukatu non, baina benetan, sentitu non, baina hanketaraino. Izan zen oso heavy, Olatz oso Ainoak oso ondo egin zuen, zuke zenegan Babelon, izan zen sekuentzia oso intentsua eta gauden guztik. Eski izan zen nik uste mentalki neko gogorra. Figo batek nire estra etorri zen, negarrez zeon, berari... Mugitu ziolako ez azkenan barruti. Ze bera bizizun bere bizitzan olako sekuentzia bat, eta nik ez nekin zerin, behiratu nun kamerei aber zein bar nun, ez nekin zer egin,
eta, behakin egon nintzen, besarkatu nion. Baina, klaro, hori guztia gertatu zen gu grabatzen eginan bitartean. Bai, osea, Orduan da. kamera jarraituzun grabatzen, eta ia moztu bar genuen, berezin. Azkenean ez, barruntze hon emozioa pasazala figurante batek bizi izan zula benetan, eta, klaro, gertatu ziala hor bi historia, como... Bai. Azkenean kapitulu honetan ikusten dela, gure pertsonaiek eta olatzen pertsonaiak ez, eta, bueno, ametxenak bukaeran baitare, daukatela hor beraien krisi momentua, ez? Norak daukan kaos hori jakitearekin, berak ez duela... Ez dio garrantzia ematen, hainbeste garrantzia ematen. Hori da. Osa, gustatzen zaio esti, baina ez du pentsatzen, ea neska gustatzen zaizkion, mutila gustatzen zaizkion, eta hori nahiko ondo dago, ze nire kasuan adibidez, nire bizitza pertsonalean, nik uste nik bai ukinuela pixka bat hor krisis bat. Osa, nire mutila gustatzen zaizkit, baina gero neskak gustatzen hasi zitzaizkidan, eta orduan ukinuen pixka bat. Bai, nahi alre gertatu zitzaidan. Bai? Ze ni gustatu zitzaidan lehenengo pertsona, neska izan zen. Orduan geho handitu nintzen, eta igual, mutilko bate? Igual, eta gero etxean esatea, bai, nobio dakat, eta etxean, nola nobioa? Eta izan zen pixkat alrebes, oza, munduko guzti alrebes. Ja, no, erabatean horregatik pertsonaiek como azpimarratzen dutela ez, ez da hola behar hori azpimarratzeko azertzean, edo ze, baina gustatzen zaizu pertsona bat, eta jazta. Lasai, errua ez da zurea. Errua nirea da, zurekin fidatzeagatik. Gure bizitza familiarrak ere lotzen gaituela gure amarekin daukagun erlazioa delako... Desastre bat. Desastre bat. Gero igual, hobetzen dijoa, baino, desastre bat da. Bai. Esti bere amarekin, osea, da, sargenta bat bezala, eta esti da soldadu bat. En plan, bai ama, eta ez dakiz zer. Igual, konturatzen da, bere ama izan behar dela, eta ez entratzailea ere etxean. Ja. Nire erlazioa, nire pertsonaiarekin, zaila, hasieran, ze amorro ematen zian, hola izatea amarekin. Amarekin bereziki? Bai, bereziki, zen nola, ez zen erlazio bat ama alaba. Zen ni lagun mundu behar diot amakin, dena ama, baina gero ama ez dio kaso horiek egiten. Neska, inaizuna, egin zure bizitza, baina gero gero ulertzen zu dorletaren bizitza, zergatik esti dago hain preokupatuta amataz. Nik uste, hasieran ez, saiatu behar gehala aktore bezala ulertzen gertatzen zaion, ze bestela batzutan da, niretzako oso zaila da egitea. Ez ulertzen zergatik egiten duen, zuk esan dezun bezala ez, bakarrik pentsatzen baldin badezu ez nago ados pertsonaiarekin, askotan sekuentzia asko ez dilateke aterako. Estitan ez gara hain ez berdin. Izaeran igual oso, no se, itxia da. Barnerakoia edo. Bai, eta ni igual asko gehiago askatzen naiz, lagunekin eta hola ez da hainbeste ikusi, ikusten da asko amakin eta norakin. Eta ikusi esti ja zabala eta ikusi da como justo beste pertsona batekin. Bueno, baina itxura fizikoak ere, nik uste horrek zerbait egiten duela, mundu guztiak ez du eramaten horrilea, ez txupertxuria, horrek. Ni bai, eraman nula hile osoa txuria. Zure bizitzan? Bai, baina tupe hoi, inoiz. Eta izan zen, hasieran, esan, no, bai, nahi ez zaite inporta, baina gero inporta zitzaidan. Gero inporta zitzaidan egunero, 4.000 kapa laka, gomina, gero etxea iritsi eta gogorragotea edo pegatzen zaila. Claro, bai. Eta izan zen, eramateko zailan ja. Baina etxean egotea nire hilakin askatuta eta gero, etorri. Eta tupea, eta aldatzen nintzen. Notatzen da nola, transizio bat zure pertsonaiara. Bai, guztiz, nik uste horregatik agian barnerakoia dela pertsonaia, baina mundu guztia ez dela usartzen hile hori eramatera. Eta horrek azkenan esan nahi du, agian barnerakoia dela leharon, berria delako, baina agian beste bizitzan ez dela initxia, ez? Agian 3. denboraldian edo ez dakit beste momentu batean ikusiko dela benetazko estinola den askatzen danean. Bai, nio ikusi nahi. Bai, ze net jakin nola den esti bere lagunekin. Begira, Metz, oso tokizkan pozaude. Gero eta okerrago jokatzen duzu. Zergatik ezin zara izan zeragoa... Zeragoa? Bai, normalagoa, lagunak bezalakoa, Jon bezalakoa. Neukera izan nahiko nuke Jon bezalakoa, baina ea noiz konturatzen zaren, ezin dut. Claro, justu komentatu dugu gure kasuan, gurasoek hartzen dutela, neska gustatzen zaizkiela, baina ametxen kasuan, eske da justu kontrakoa. Eta saiatzen da, amets. Venga, osarte izango naiz, eta juten da, eta zakizat, marikoia, no seke. Agian da justu kapitulu honetan, krisi guztietatik gogorrena daukana benetan, nik uste. Lesionatzen da,
eta gainea itxaso hasten da hobetzen, eta bea gaizki. Ikasten duzun arrebaren gandik. Krak bat da. Eske, claro, amets beti familian izan da oberena. Mutila, heterosexuala dana, hola, aitaren bezala dana. Eta bain batean hasten da alaba txikia, ez? Como gora egiten, nik uste guztiz aldatzen dela pertsonaia. Jende guztiakin haserretu dela, eta itxasori ere gaizki erantzuten diola, eta nire hori gaizki iruritzen zait. Osea, gaizki zaudenean, altzea jendeakin haserretuta hola, baina, esan gaizki zaudela, Ja, baina, claro. Bai, oso risa da esatea, baina... Dauka katarsi bat pertsonaiak hor momentu honetan, eta ez daki nola atera, puntu horretatik, eta nik uste alduen egiten duela, baina, bueno, poliki zezkenan, ametxen historioa dago, lehenengo denboralditik agian mantentzen den bakarra, ez? Barruan daukan arazo hau, ze berasten da, pasatzen denboraldiko agian laugarren edo bosgarren atalean ja nabaritzen berari zerbait gertatzen ari zaiola. Katarsi hori hasi da poliki azten lehenengo denboralditik, eta orain, bosgarren kapitulu honetan, motorrarekin gertatzen den guzti hori, da puntu gorena. Agian, kapitulu honetan, pertsonei guztiek gertatzen zaiena da beldurra daukatela. Azkenean, norak demostratzen du lehenengo aldiz bere bizitzan beldurra daukala, gero itxasok ditun beldur guztiak poliki nola juten daan, gero zuk dituzun beldurrak ere zestik ditun hori da. Eta gero ametxenak. Hola zarrara noa. Zer? Nola? Txantxa da, ez da? Leire joan da, eta gainera larra agertzen den, bigarren, hirugarren kapituluan haren hartzera, nik uste dela bai agian inflexio puntua esateko. Nola dago taldea, nola dago printzesen talde hori hain estu zegoela hasieran, ez? Eta oain? Ez dago hain estu. Agian nik uste beraien laguntasun hori ez dela apurtu hainbeste, baina bakoitzak hainbeste konfliktu dituen norberarekiko, ari direla atentzio gutxiago ematen erlazio horri, ez? Nik uste ulertu behar dana da neska hauek elkartu zirela futbol taldea sortzeko, ez? Eta hori dela beraien puntua elkarrekin egoteko, eta orain momentu bat honetan bakoitzak ditu arazo batzuk, eta orduan ikusten dute pixka bat futbola bigarren puntu batean, eta horregatik agian beraien erlazio hori jun daiteke pixkanaka. Nik nabaritu batez ere grabatzerakoan, ez gaudela inbeste denbora elkarrekin. Ez dakit, nik espero ez apurtzea, taldea esaten dut. Asko kostatu zitzaigun egotea batera, ez etortzeko hain.